Kaixo lagunok, gu gozeko izarak ikastolako, bost mailako ingurumen zientziatan adituak gara. Inoiz galdetu diozu zuen buruari zerekin egiten den gelan erabiltzen duzuen papera? Bai, zuhaitzen egurzuntza erabiltzen da papera egiteko. Urtero 1000 milioika zuhaitz desagertzen dira papera eta beste produktu batzuk egiteko. Baina zuhaitzak beharrezkoak dira ingurumenaren osasunerako eta gure osasunarentzako. Horregatik, gelan dagoeneko erabilita daukazuen papera nola birziklatu erakutsiko dizuegu. Erabiliko ditugu materialak eta baliabideak. Erabilitako papela. Ura. Haziak. Ontzi bat. Irastontzia. Eta erretilua. Hasi gaitezen. Lehenengo papela zati txikietan zatitu dugu. Paper zatiak ontzi baten sartu ditugu eta ura bota dugu papera estali arte paperaren ur kantitate bikoitza bota dugu gutxi gora bera. Papera uretan utzi dugu 24 orduz. 24 ordu pasatu ondoren soberan zegoen ura kendu dugu. Ondoren, papera ondo igurtzi dugu. Eta hazia behitu eta dena nahaztu dugu. Bukatzeko erretiluetan jarri dugu gehiotako papera eta 2 egunetan utzi dugu lehortzen. Ikusi zelako artelanak egin ditugun gure paper birziklatua erabiliz. Ze politak gelditu diren. Animatu eta birziklatu papela zuk ere. Eta gogoratu, ez paperontzira bota zure papela erreziklatua. Haziak dituenez, landatzen baduzu, landare politak hasiko dira. Lagundu lur planetari, papera birziklatu. Agur!